Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guzti-guztioi. Pasaian gara Gipuzkoako Foru Aldundiaren bigarren baimen bandera jokoan emakumeentzat eta emakumea jadanik gaurko lehen luzea egin eta ziaboga egiten ditugu eta pasaitarrak, sanjuandarrak, liderrak aurretik ditugu gaur ere etxean zaleen aurrean. Hori lehen maniobra horretan 3 segunduko errenta, Hondarribiari 7 eta Donostia Arraun Lagunaki 8. Barkatuko diguzue, arrautzaleok gaur sarrerarekin izandako atzerapena eta lehenik eta bengoz TK Ligakoei eta arduradun guztiei, epaimaikoei gure eskerrona, 10 minutuko atzerapena eskatu dugulako, gaur Frantziako turra benetan orduz kanpo ibili delako. Gutxienez, Euskaldun baten garaipena dugu ospatzeko, Omar Frailerena eta Santurtziarrak, txirrindularitza eta estropada maite dituztenak, posik izango dira. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Bueno, zuzenean Sanjuandarrak etxean zaleen aurrean lidertza sendotuz eta 7. jardunaldian ere garaipenaren bila 4 segundu eder Orioren aurretik, ongi hasi dira gauzak arroxoentzat, Ibon. Oso ondere, gainera kontuan hartu dezagun, Sanjuandarrek hemen estropada eremu honetan behin bakarri lortu dutela, garaipena, iaz, ez da beraientzat izan, eremurik aproposena, irteran Oriok pixka bat eutxi dio, baina hemen, hemengo lehenbiziko ziaba honetara, treneru beteko aldearekin sartu dira, eta orain, abantailak bere horretan darrai. Eta Arraun eta Hondarribia oso estu gaur ere. Gaur ere bai, segundutxo bateko errenta izan du ziaboga garaian Hondarribiak, baina orain Donostiarrak 2 segunduko errentarekin kokatu dira aurretik. Gogoratu, Euskotren Liga honetako 4. playoffa jokatu beharko duela, txartela babesteko nolabait, eta 3. galderantziz postua seguru izango duelako, urren urteko 2019ko Euskotren Ligari begira. Eta Sanjuandarren errenta gora, 5 segundu hasieratik ikusi ditugu gaur Anaz Gereñok prestatutako emakumeak estropadaren buruan, eta errenta zabaltzea lortu dute. Oso estropada berezia dau batipat gizonentzat gero, 6 luze eta 5 ziaboga, baina emakumeentzat ere, 6.000 bat eta erdi egiteko hemen portu baruan, 3 luze eta 2 ziaboga, Ibon. Oso estropada gogorra eta bere teknikara eskatzen duena eta abilezia ziabogak egiterako garaian, Ibon. Biak eskatzen ditu, Mikel, abilezia ziabogak azkar emateko, alegia ondo ekonomizau da eta azkar ateratzeko, eta gero bestetik kontuan ardezagun, emakumeek 3 aldiz, alegia, lehenbiziko irteran eta ziaboga bakoitzen irteran, trenerua ia utxetik abiatu beharko dutela, eta gizonek 5 alduz. Alde horretatik, teknikoki bezala, fizikoki ere asko eskatzen duen estropada eremua da Pasaiko hau. 6 segundu, 2 traineru eder Sanjuanek Orioren aurretik, 5-6, Arraun Lagunak 3. tokian da, Hondarribia 4. Gogoratu, zelkapenean Sanjuanek denak irabazita orain arteko 6ak 24 puntu dituela, Oriok 18, Donostia Arraun Lagunak 3. tokian da 9rekin, baina berdinduta ditugu puntotan Donostiarrak eta Hondarribiarrak. Eta Nerea Perez begiratuz, ea non diren aurkariak, 2. kaletik ari da San Juan, Orio 3. eta 2 traineru tarte polita antzeman daiteke, maniobra aurretik badagoela tarte ederra, Ibon. Bai, eta ziabogan ere, hor pixka bat zabaldu, baina aizeak tira diona. 7-0-5. Asmatzen ari da San Juan. Gogoratu, Portuko barrukaldean, garai batean Kostabe Garraun elkartea zuen inguruan, Zamako Nautziolaren parean, hor direla, nolabait ezateko balizak kanpokoak izango ditugu, eta besteak portuaren beste ertzean. Bueno, maniobra ostean San Juanek Oriori 4, Arraun Lagunak 10, Hondarribia 15, eta gaur kanpoan geratu den protagonista baten hitzak ekarriko ditugu labur, bera titularra izaten da, baina Bizkarreko arazo batzukin eta hane Peskador gaur estropada egiteko moduan ez, eta berarekin hitz egin du Sara Gandara lankideak. Gogo handikin iristega estropada honta, badakigu estropada komplikatua dela, maniobra askokin, ziaboga askokin, arrankadakin eta oso adibili berdala egiten dien gauza guztita. Baina, pixka bat, espero gure alderik honen ateatzea, iaz bengoz lortu genuen hemen arantzakentzea eta bandera eramatea, eta espero gaurkoan ere berdin izatea.
nahiko genuke pleno egin aldala, oinak beti lurren aukita, jakindareri oso fuerte dagoela, baina haingo zegia esan ametxetan gaude, oso denboraldi politia delako ateatzen. Eta, saiatuko gara berden jarraitzen. Noski, bai, talde guztia oso talde politia dakagu, eta, inorraz da beharrezko, baina denaria beharrezko. Maila honean, Gereñok prestatutako taldea, eta gozatzen ari dira. Laura hurbildu da hori jo, baina berriz ere 6 igo da diferentzia hori, 5-6, 3. postua ere finkaturik Donostia Arraulagunak entzat, eta Hondarribia 18 segunduko atzerapenarekin. Ematen du azken luze honetan ez direla gauzak aldatuko. Eutxiko diola ematen du bai, orain bitreneru, Orio dena den, eusten ari zaio, Horre 4 segundura ekarri du abantaila San Juanek 4. minuturako, eta gaur ere, 2. estropada erdian, eusten ari zaio gaur Orion, Xanti Zabaletak aldaketa eta tantza desentea eragindu, torzetan, batez ere baborrean, neska mugituz batetik bestera. Iñaki Arostegi Orio, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Denboraldiaren erdira iritsi garela, eta Orio dugu San Juanen aurkari nagusena, baina ezin aurre hartu. Bai, hortxe, 2. postuan finkatuta, Arraunlaguna gaur ere hortxe estropa nahi nahi da, baina, gu San Juanei behira haiek harrapatu nahian, eta, hortxe ez. Uste estropa politeiten nahi gala, 2. erdia horre uste nahi gea, baina, oaindik amintzat ez dugu lortzen San Juanei aurre hartzia. Estropada polita bezain, exigentea. Bai, azken finean luzea motzago dira, neskan kasun bizia boga, arrankada egin behar, oso exigentia bai. Sorterik onena, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuei. 7 segundukoa da, San Juandarren tartea, eta norabideak aztertuta, estropada ere hontan badirudi bakoitza bere kaletik edo egin beharko lukela, logika kala dio, ez? Eta gaur denak estriborrera jotzen ari, nabarmen begira Orio. Arrontearen eragina edo, zerbait antzeman dute. Orio orain, San Juanen zikina jaten ari da une honetan, baina ubera harrapatu nahi du, orain Oriok, San Juandarren ubera harrapatu, orain azkarrago etorriko da Orio. Azken lanak egiten San Juandarrak, garbia berriz ere garaipena ibon, 7 jardunaldi, 7 garaipen, San Juan, bai batelerak, zalen aurrean garaile garbi, 2. Orio orain, 3. Donostia Arraunlagunak, bai Donostia, eta orain dator Hondarribia. Hondarribiarrentzat, bai, 10:43 San Juandarren denbora, eta Oriok 6 segundu luze gehiago, 10:50, Donostia Arraunlagunakek 10:57, eta Hondarribiak 11:04. Garaipena inolako aitzakiari gabekoa, garbi Aibon. Hasi eta buka, Orio pixka bat eutxi dio, lehenbiziko luze erdian, eta gero segunduari josiz, aurre hartu eta gaur ere garaile San Juandarrak, ni pixka bat harrituta, Mikel, lehen esan dugunagatik, hemen normalean bakoitza bere kaletik sartzen da, edo aldaketak ez dira hainbestekoak izaten, eta gaur guztiek estriborrera jo dute, eta Orio 3. kaletik lehenen gora, eta San Juan bera ere lehenbiziko kalera etorri da. Haizearen eragina ere ez dirudi aipatzeko modukoa denik, oraintxe bertan anemometroak 5 kilometro markatzen dizkigu, baina argi dago... Itxasbera ere oraintxe? Bai, oraintxe da, eta ez da gainera korronte handien eguna. Zerbait ikusiko zuten? Koefiziente bajua dago, baina argi dago uretako protagonistek hori erabaki dutenean, argudio sendoren bat izango zutela. Zelkapen hause da Gipuzkoako Foru Aldundiaren 2. bandera, San Juandarrentzat, Txeko Traineruarentzat 10, 43 eta 44 eunen, 2. Orio 10, 50 eta 14, 3. Donostia Arraunlagunak 10 eta 57, 4. Hondarribia 11:04. Eta noski orain 28 puntu ditu zelkapen nagusian San Juanek, denak irabazi ditu, 7tik 7, Orioko 21, Donostia Arraunlagunakek 11, Hondarribiak 10. Aitor Ugarte, San Juan, arratsaldeon eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Ze garrantzitsua zen etxean garaipen askuratzea, ezta? Bai, gaina urtetan estropada hau, okertu zaigun estropat izan da, lehen urtean irabazi genuen, baina bai, historikoki beti okerra izan dugun
Eta tragantatuta utzi izan dugun estropada da bai. Bai, elkarren segidako bigarren garaipena duzu hemen etxean, hanek peskadorrek esan digu lehenago arantzatea zenutela iaz, eta begira beste garaipen bat. Bueno, arantzak entze jarraitzeko erki da bai. Bueno, zazpitik zazpi, Orio saiatzen da bai, ikuste dugu saiatzen dela eta gogotik, baina ezin zeuei aurre hartu. Bai, bueno, ikusten da, ez geroz eta gertuago dagoela gaur ere estropada oso, bueno, komplikatu ezan behientzako ere bai, azkenean gaur ere bizia bogan behar dituzte, ez daude ohituta ere, eta 6 segundo eta piko eskasi izan dira, ez da, Gipuzkoako txapelketa behortxe ontzan, bat 60, eta bueno, gertu daude, baina bai, oraingoz, bueno, jarri da dira, suertea gure alde erortzen nahi da. Bai, izan ere, denboraldiaren erdira iritsi gara, 7. estropada jokatuta, eta balantzea zin hobea da. Noski, bai, eta hori, jarri da dira, gure alde behintzat, jarri da dira. Zorionak, Aitor! Mila esker. Bueno, San Juan darren garaipena hortxe da, berehala datoz sariaren bila, arroxak, eta behar bada estropadako irudirik onentsuenak bandera ematearen ostean eskainiko ditugu, zeren gaur bizkor, eta hortxe doaz Euskotren ligaren elastiko hori, orain arte izan dutena, gaur berriz ere haientzat izango da, Nerea Perezek hartuko du hori, eta bandera ere bai, Gipuzkoako Foru Aldundiaren bigarren bandera. Esan dezagun, joan zen urtean, San Juanek garaipena lortu zuela, Ugarte ordezkariak esan bezala, baina diferentzia 26% txikikoa izan zen, Ibaikarekin lehia oso zorrotza. Eta, bueno, estropada beste eremuan eginda, hemen San Juanek 954 marka bai, gaur 1053koa izan da, eta bada 1051koa, Ibaikarena 2014koa. Sarien momentu ederra, lan asko egin eta gero, Gereñok prestatutako eskifaiarentzat, hor da patroia, hortxe duzuen Nerea Perez, eta etxean, herrian, zaleen aurrean, beste urte batzutan desente sufritutako estropada eremu honetan, gaur benetan gozoa, garaipena eta gozatu beharra dago, disfrutatu beharra dago. Eta biharkoa prestatzen hasi. Eskutik, orain, sariak eta Ibon, arrazoia duzu, bihar gainera non eta Orion, aurkari zuzenaren herrian, eta han ere Zabaletaren emakumea saiatuko dira gogotik, eta badagoela mamia. Eta estropa eremu berrian, gainera, eta nok amorratzen gaude ikusteko. Eta gaur ETE ligako estropadan eta KAE ligako bigarren multzoan, izan omen dira batzukan pixka bat sufritutakoak, ez? Lehenbiziko kalean, hortxe korronteak gogorra ezintzen zuen, eta trapalia pixka bat ere bai, eta jarri nizik eta ibili dira, hantxe, Orioko itxasadarrean. Bueno, zorionak San Juan darrei, arraunak altxatzen berehala ikusiko ditugu, poliki, ari dira orain arduradunen ontzitik irten eta tokia hartu, tokia behar dute eta arraunak altxatzeko, eta berehala eskainiko dizkizuegu, orain artean ikusi ditugu ziabogak eta bukaera eta baina hasierako irudi hori eta jardunaldiero aurten Iberdrola babeslearen eskutik egiten duguna, errepasotxo bat da berehala garaiek arraunak altxatu eta gero. Ateratzen ari dira, toletetatik askatu, eta arraunak gora, Gipuzkoako Foru Aldundiaren banderan, Garaile Pasaido Onibaneko emakumea. Estriborranketik, Laura Goldarazena, Badorretik hoi bezala, Sarai Lizaso, eta postu berrian edo gutxiago ikusten dugu Laura Goldarazena. Bueno, iragarkien tartearen aurre